ere hemendiozko lokailu bat da, informazioa gehitzen laguntzen diguna, aurretik duen erreferenteari, aurretik duen perpausari informazioa gehitzen dio. Liburua ere erosi dut, esaten baldin badugu nobedadea da, liburua erosi dugula, baina liburu eta beste zerbait erosiko genituen, hori aditzen ematen dugu, esaldi honetan. Guk ere gaur maskara jantzi dugu, esaten baldin badugu, guk eta zuek akaso ere jantziko zenuten maskara hori. Guk gaur ere maskara jantzi dugu. Gaur baita ere beraz beste egunen batean ere bai. Guk gaur maskara ere jantzi dugu, esaten baldin badugu, maskara eta beste zerbait jantziko genuen, adibidez, eguzkitako betaurrekoak, baina ematen dugun informazio berria maskara da. Guk gaur maskara jantzi ere egin dugu, jantzi eta bagian lixatu, garbitu, besterik egin beharko genion. Aldiz, guk gaur maskara jantzi dugu ere, esaten badugu, dugu eta zer, ez da kabitzen. Horrek esaten digu, ez dela zuzena esaldia. Eta ere guk gaur maskara jantzi dugu esan ezkero, ere horrek ez dauka erreferenterik aurrean, beraz beste pista bat, esaldia ez da zuzena. Badu beste berezitasunik ere. Aditza desagertzen denean, ez edo bai behar du esaldiak, beraz. Kafea nahi duzu? Bai eta esneare bai. Edo ez, eta esnearez, bai eta baita esneare. Ondoan, aditz sintetikoa baldin badu eta galdegaiaren toki hartzen badu, ba jarri behar zaio aditzari. Ni ere banoa, nik ere badakit. Beraz, mendira joan naiz. Nire bai, baita ni ere. Ez naiz tontorrera iritsi. Ez da ni ere.